Badatoz infrasoinuak, somatzen ez ditugunak, itxasoan zean. Ongi etorri, gaurko urranditan oso berezia da. Estatuaren bortizkeria polizialari egozten zaizkion biktimez arituko gara. Badugu horretarako, 1984ean, Pasaiako badian, lau hildako eragin zituen tiroketari buruzko dokumentala. Ez guk egina, geroxeago haien berri emango dizuegun beste profesional batzuen eskutik dator dokumental berezi hori. Polizia hola apuntatzen, buruz berani, eta hitzen egin dana tiro. Tiroak eta tiroak. Después, al día siguiente, yo practiqué las autopsias y lo que pude ver es que tenían innumerables disparos. Pocas veces se ven unos cuerpos con tal cantidad de impactos de proyectil de arma de fuego. Había un propósito, matar. Segundo propósito, matar con armas de caza. Eta familiekin kontaktuak zailak izan dira. Emozionalki. Egia da, horrelako gai baten inguruko dokumentala egitearekoan oso komplejoa dela, sentimendu pertsonalekin eta barne traumekin ari zarela dokumentala bat edo ikusentzunezko proiektu bat egiten. Ez dira baina gure gaurko gonbidatu bakarrak. Koldo Arriola, Dani Basterretxea, balkar Euruko maian edo lan tokatzen ginen zarri. Urten eban kuarteletik guarda zibil batek, kapa eta guzti, trikornio eta kapa eta guzti, da olako kinu bat egin eskut. Da, tiroa entzun gendunean, gu geratu ginean, Estaniz Debio geratu ginean, ba, jota, ose, geldik, hile egin dabe, hile egin dabe, hile egin dabe. Beti dugu atri barruan, da ezin kendu, ezin kendu. Eta Elisa leporaino zegoela, orduan, inguratu zuten, gasa bota zuten barrura, eta jendea ateratzen zenean arnasa hartu ezinik bertatik, tirokatu zituzten, bertan. Hondarribiko alardearen eguna zen, irailak 8. Trikornioa bota zen lurrera, eta momentu horretan utzi zion aurrekoari segika, eta beste eri hartu zion, eta justu hemen, tiro bat jo zion. Eta erori zen barruan. Eta nire nintzen, balkoia, nahiekin izan nuen, jo, hori hil dute, esan zen nahiak, ez, hori fogeokoa da, hori fogeokoa. Azkenean hau esan bortizkeria poliziala izan baizik eta estatu terrorismoa. Alabeharrez gonbidaturik gainera genezake, den denak estatuaren bortizkeria polizialaren kaltetu zein lekuko gisa datozelako gure gaurko urranditan ezoiko honetara. Has gaitezen. Arriola, Dani Basterretxea, balkar Euruko maian edo lan tokatzen ginen zarri. Da hon nioko guantukat, bera eskolan hasi zanean, ospa ginen eskolatik, alde. Anai nagusiak ekarri ban bultan. Baserriko zeme bazan, baserri giroan posik eguna parte zuena, eta hori behar zumerak, baserri mendia, kale zalea gutxi zan. Kalean institutua bai, laguna bai, baina beti mendirako zaukoa, larun bat taigandia eta uda guztian. Koldo Arriola, 19 urte zituela illa, Guardia Zibilaren kuartel barruan, Ondarruan. Koldoren memoria berreskuratzeko, gurekin dira Jose Luis Basterretxea Altzelai Lagunmina eta Koldo izan zenaren lehengusu Iñaki Arriola. Guardia Zibilaren kuartela egontzen tokian, egun Bizkaiko Aldundiaren areto bat dago. Kontura hartu behar da, hemen kuartel lehontatik pasedoala Ondarrotar asko. Eta hemen tortura asko jasan izan dagoela Ondarrotar askok. Da, kuartela izateari laga dutzenean honek, garbi eukan udalak eta ondartorak, ba, hemen zerbait jarri behar dela. Eta du jarri zen orain dela. Uste hot, hori eta marri dute horrenean, jarri zela du. Zegaiti dago jarrita lurrean. Lurrean jarrita dago, ze lurra herria dena dalako, hau ez denlako herria. Hau da, diputazio bat horregaitik, ezin izan edun hemen jarri. Ze hemen jarri bazan igual, diputazio euro plaka kendu ingo zuen. Da, horregaiti dago lurrean jarrita espoloia dalako. Denporazko pasatu da, baina hori denporazko pasatu harren, hori nik barruan daukat, ba, ontsi biegun bezteraro
astea bat izan bazan bezala, ez pixka bat, beti dekotori barruan. Vale. Da ezin kendu, ezin kendu. Da beti familikoak eta ingurukoak eta tristura. Vale. Tristura, derrota. De gaur esaten dugu. Gaur ere, egia saltzeko kapaz ez gara. Nik horrein hasi nazte bueltan moten asuntuari. Ba, oitan marrute horrena plaka eukarrezan egunean behona etorre ginen, da ba, zerbait izan behar gendun, eta ez nintzen izan kapaz berparik egiteko. Hasi nintzen berbetan, da berri ikun, de... ezin. Iruita ama ostean, maiatzaren hogeita iru, bariku bat zan, bariku gabaz, erabaki gendun, kursua amaierako afari bat egitea. Bariseko aretan, gabeko amarretan uste osala, geratu ginen ikaskideok eta irakasleak ere bai. Da ametza tabernan, restaurantean geratu ginen afaltzeko. Eta orduan ezarri barri zegoen, zera, txalbu ezpen egoera. Ez ginen sartzen kuadarlian, irunak ibiltze ginen kalean. Eta honatik ere urten gendun, afaltu aero, urten gendun, irunak urteten gendun. Handik urten, da hemen beste taberna bitan edo kontu batzuk esan, da, barriro beti irunaka. Da goratzen az azkeneko tabernan, irrintzi tabernan, Arriolak hartu ebala biterkaz bat. Da, handik urte gendun, da alan toke usalako, Arriola, ez daniz mutrikuar bat, zarrasketa, eta ni. Arriola, ez daniz, eta ni. Eta irunaka, eta beste iru atzetik, eta beste iru urretik, eta holan jote ginen kalean. Ja, kuartel parera heldu ginean, kuartel parera urratxuago, urten eban kuarteletik guarda zibil batek, kapa eta guzti, trikornio eta kapa eta guzti, da holako kinu bat egin euskun. Gu espaloian beste alderetik indoa zen. Ba, gengo zen posturan bideratu ginen. Arregola nire eskerrea, ni erdian da estaniz eskumetara. Orduan, bera urretik, ni erdian da atzetik estaniz. Da, kuarteleko espaloira urten, da atetik 5-6 metrora, 5-6 pausora, esan dituan Arriolari berak Guardia Zibilak unan eskuaz egin da barrera sartzeko da niri austekien lehen jamago. Da hori izan ez batera, ez da niz eta nik eratu ginen olan erdi zuzun gordan, ez da zer egin behar dugu. Eta ba, hori izan, da arek 6 pauso egin bazituen barrera, guk 6 pauso bideruz, espalitik bajau eta bideruz. Da, aulki movimentu zartatxu batotak eta buru bultatu eta tiroa. Da, tiroa entzun gendunean, gu geratu ginean, ez da niz dabio geratu ginean, ba, jota, ose, geldik. Atzetik etosenak, ba, kalkulu atzetik etosela, 100 metrora edo atzea etosela beste iru. Hile egin dabe, eta sakaka, bultzaka, eroan gindu esan, gindu esan, otamalau dantzalekura. Handik 100 metrora edo 200 metrora dagoen dantzalekura. Biharamunean, albistea jakin eta gero, gure gonbidatu Iñaki Arriola lehen guzu Koldoren etxera abiatu zen. Ni berri hori hartu nuen, urrengo egunean, 7:30 galdian, goizian. Gozaldut ezerren gabe joan izan, bere amaren etxea. Amaren etxea joan izan, eta ati irikita zegoen, bakarri zegoen, amaten guruan, daita zegoen barrurako restaurantian, mai gainean zegoen, zilan jarrita, baina zilan zegoen, okertuta aurra marruez, neharka. Pixkat, ahotik ura botaten moduan. Da amazegon, oso azelerauta amazegon, bullaka zegon esanaz, asesinos. Semil diate. Baina, karo, amak hori izaten zian, baina amak izaten zian, semil diate eta ez diate entregatuko etxera, ez diate etxera ekarriko. Da orduan, amai hori haitu nio nien zan, semil ez dutela etxera ekarriko, ba, ni joango naiz. Kuartelera joango naiz, ni ikustera, ara, ia, nundagon semila. Da, joan izan kuartelera, bakarrikan, joan izan, eta egon izanean Guardia Zibilak esan zian, jode, istripu bat izan dugu, eta istripu bat izan dugu, baina bera etorri zaigu guri jotzera, eta jotzera etorrian arma disparatu zaigu, eta arman disparoak hildu. Da, orduan, galdetu nion, baina nun dago, gorputza, nun dago, eta esaten ziren, ez, gorputza ez dakigu nun dago, guk ere, Guardia Zibilak esaten ziren, guk ere ez dakigu, gorputza nun dago. Eta orduan, arduratu nintzen, baina nola ez dakizutela gorputza nun dago, ba ez dakigu. Biharamunean ere, Guardia Zibilaren kuartelera itzuli egin behar izan zuten Altzelaik eta Estanisek. Zertara? Estaniz da biori ditu eskuen deklaratzera joateko. Ni aitxegaz joan nintzela eta Estaniz be aitxegaz. Zartu gindu zen barrure eta esan eskun ze gaina barruen bertan hile ben lekuan bertan. Normalean banan deklaratzea tokatzen dela, baina gauzak hain garbi dedula eta Arriola hilda dedula eta bar, ba, biok batera deklaratzeko.
euren berzioa zen, koldo euren, euren gaina joan zala, eta arma dispero egin zala. Zalu espen egoeran gauzela, eta arma egoten dela prebengan deitzen den moduan, da orduan horrek esan edo, ba, edo noz, dispero baldala, edo bere berzioa hori zen. Bitartean Iñaki bazebilen herrian bertan, koldo lehen guzuaren gorpuaren bila. Handi gatata berragoia metroa andre batek izan ziren, gorputza samarrontzian o basura potuan kamionian sartu dute, da eraman dute nunbaitera. Ebanekin kamiona samarrontzikoa zela udaletxekoa. Da udaletxean zeren ua, eta gizartzen, esan zen, kamposantuan dago, gorputza. Eta orduan, kamposantura joan izan, ezin izan begira, eta ikusi noan lehio batetikan, mai baten gainean zegola, gorputza gora begira. Eta gora zen gorputza zegoan, hau askatu eta zegoan, eta han segun orduan, ezin izan hortikan, eta berriz, bere amana, ni joala, guarda zibilan, kuartelan, aurretikan pasatu behar nintzen, da esan ziraten, etorri barrura. Eta joan izan barrura, da esan ziaten firmatu egizu mesedez horri hau nola hildan justifikantea behar dugu. Orduan hasi nintzen horri hori irakurtzen eta irakurtzeko hueko bat zeukan nun firmatu jarrita eta aurrien jartze zuan nola hilzan ba, istripu bat egi buruz hilzala eta esan nioban igori ezin de firmatu. Eta kuriosua zen, ze tiroa hemen dizartu eta bihotzera zuzen zuzen egon nolain txek, tiroa. Egoera bera, koldo hilde egoteak, dana da hori. Baina gero, goratzen nintzen, da sarri goratzen nintzen, horre zirela lau anai, lau nebarreba. Neska bat, hiru mutil uste dut. Txikitxoa, umetan, mantuteko umea hilkakuean, txikitan. Da beste biak geixotasunez. Da hau zen, bizirik eratzen zen bakarra. Eta guke geure konversazio egiten, geure kontuetan, etorkizunari buruz berba egiten genduen bakoitzean, ba, zer egin behar dugu edo zer edo gerora begira aztegin janean, beti berak amaitzen eban kontualdia amaitzen eban beti esaldi bardinagaz bizi bagara. Zerbait dago hori pentsata bai bizi bagara. Da hori izan bere sententzia da ni bueno ni gustu besteak etzirela konturatzen sententzia hori, baina ni bai ze banekielako hiru nebarra falta zituela. Herriaren babesa familiak sentitu genuen oso handia, baina handia exageratua. Baina pasatzen dena babes horretan sekola herriaren bildurra. Hain bilurra handia zen, zeni bere oroimenezko argazkiak nahi nituen atea, eta oroimenezko argazkiak ateratzeko ezian herrian inor prestatu, ez bere familikoa bez, markin amez eta bizkaian behin horrez. Eta joan miherri izan Donibane Loizuna izuna bere oroimeneko argazkiak ateratzen. Guri mina hundiena eman zizkun bat gertakizunak, hori ez dago dudaik. Baina gero mina asko hundio eman zizun egunkari guztiak beti jartze zula berzion ofizial. Da beti berak jartze zutela ba, maletxor, bronkerua, berak gorrazoinain enfrentatzen da hori dena. Epaitegitan jute ginen guztietan atzera botatzen zuten beti. Epaitegitan beti berzio ofiziala, o biumemoko zon ezaer hartuko dugu, zeukaten euren maiganean. Ordu neura beti berzio ofiziala begiratu behar diote, bi aurrek esaten dutena testigoak ez dute balio. Han, preparatuta zegoen, asuntoa. Zei pauzu, bai, sartu bat, da. Gu, arek, zei pauzu barrua eta gu zei pauzu eta tirua. Gauza, garbiak horik, eta garaina tirua bihotzean, ez eskapotutako tirua, ez dakin non. Nik, badak, hildakoak ez dagoa soluzio horik, baina egia badauka soluzioa. Hain bat jente hilzan, holan. Otamolo, aipatu dugune, dantzalekuko jaubea be, bertan mostraroran dagola hile ben handik ebi urtera. Da orduan ez zegoen justiziarik. Guardia Zibila biheramonean kalean, han ibiltzen zen. Iro eta marrute daukat eta orduan pentsatzen nuen, jode, egirik ez dute esaten, baina berrogi urte pasauta gero ere, oraindik egiek ez esatea, horrek hiltzea bestelako mina ematen dit. Ba ez dugu asko kontau. Kontau esan idot ez gara izen estrobertidoak edo hori edozer edo non kontatzekoak, ez da. Hain gauzak arabeak izan dira, ba, kontestu batzuen barron kontau izan ditugula gauzak bakarrik. Pozik zauek egin dezun entrevista haitik, ilusioak inde familiai asko guztatu zuen, eskerrik asko.
esan. Kaixo, Felix. Ondo. Ondo, bai. Zer, zer, gogoratzen, no? Gogoratzen, eh? Bai. Han beste gauza eta, eh? Oso, oso gorrak. Bai. Bueno, zu horreintik ez jaio zine, no? Ez, nintzen jaio. Ni oso gaztea naiz. Horre, bai, horre, horre. Ni, mentxe, mentxe nengoen. Eliza barruan, eh? Zure zabarekin. Bueno, zure zabarekin zekoen barrua kanpotik, no? Bai, nire oso bazegoen kanpoan, hor dagoen eraikin batean, bosgarren pisua. Baina oroigarria jarri duten, monolitoa jarri duten leku honetan justo bertan hil zuten nire osaba. Bai. Dine, barruan zegoen, eta, bueno, han oso ondo ikusi nuen polizia, tiroka, sarraskia, benetan handia izan da. Eta postera hildako bakarrik egotea, bueno, zelako miraria. Bueno, egun tapiko zaurituak, hori bai. Benetan, eta gero, bueno, hementxe, behar bada, hementxe inguruan, pues, 5.000 person, 6.000 person inguruan. Eta gero, barruan, gutxi gora bera, 3.000 person barruan, elizako barruan. No? Eta gero, poliziak, bueno, polizia da ki no la kalifikatu, no, bueno, kriminala, terrorista. Terrorista, hori da, tiroka eta jendea oso pacifikoa, oso baketsua zegoen. Ja, jendea zegoen lasai, bazeuden umeak, emakumeak, gazteak, denetarik zegoen barruan. Zuekin Nerea Martinez eta Felix Placer. Nereak osaba zuen Pedro Martinez. 1976ko martxoaren 3an, poliziak Gasteizen hil zituen 5 langileetako bat. Eta Felix, Zaramaga auzoko Asisko San Francisco Eliza barruan zegoen, polizia bertara sartu zenean. Zure osaba zenbat urte, momentu honetan? 27 urte. 27 urte, bakar, karo. Ba, nire osaba zen, baina niri kontatu didaten ez etxean, nire osabari tokatu zitzaion, baina edozein tokatu zekioken. Ze azkenean langile borrogaren aurkako erasoa izan zen, ez nire osabaren kontrako eraso soia. Felix, zer suposatzen du zuretzako Zaramagako San Franciscoko Elizak? Ez da bakarrik historia, edo memoria, edo Gasteizko historia, eta hori bai, borotea da. Baina batez ere niretzako da simbolo bat. Langileen, eskubideen alde, borroka. Eta batez ere transmititu dizuten hori zer izan da? Zergaitik erail zuzten nire osaba. Esan momentu batean eskuetatik joan zitzaiela polizia batzuei. Azkenean hau esan bortizkeria poliziala izan baizik eta estatu terrorismoa. Eta hori argi eta garbi ikusten da baita ere, hau gertatu eta hurrengo egunean Fragak egindako prentsaurrekoan. Que esto sirva de lección para todo el país en los meses próximos. Que este triste ejemplo esaten dio. Triste ejemplo, bai, triste, oso triste ikusten zan bera, bai. Eta esan zuen polizia, hemos disparado fuego real para defendernos. Hori esan zuen poliziak, Orduan, per defenderse de qué? Nik ulertzen dut, zenbaitetan, olako gertakari bortitzak jasaten dituzten familia batzuek, azkenean barrura egitea eta hori ateratzea horren mingarria izatea batzutan kostatzen dela, horren inguruan hitz egitea. Eta bai, egia da nire osaba eta nire aita guztiz markatuta daudela gertatutakoagatik, haiek oso pertsona itxiak dira sentimenduen inguruan eta hitz egiteko, baina horri aurre egin diote transmisioa bermatzeko. Eta hori eskertu behar diet, eta benetan ni arro nago beraientzat hori esfortzu badela, emozionatzen naiz da dena. Nik bete egiten duen negar, bale, Xabi? Orduan, guaztu! Nik ere bai, lasai. Lasai. Proceden a desalojar la iglesia, cambio. De acuerdo, si lo desalojo por las penas, si no, a palo limpio, cambio. Sacarlos como sea, cambio. Eta Elisa leporaino zegoela, orduan,
inguratu zuten, gasa bota zuten barrura, eta jendea ateratzen zenean arnasa hartu ezinik bertatik, tirokatu zituzten, bertan. Bai? Asamblea baketsu batean zeuden langileak. Emakumeak, gizonak, aurrak, danak. Haien impotentzia, haien beldurra. Osea, nik jartzen bali manaiz, nik jartzen bali manaiz haien azalean, ba, azkenean, izugarria izan behar zan, bertan egotea. Dudarik gabe. Barruan zeunden bitartean zer sentitzen zenuen? Beldurra, gorrotoa? Bueno, barruan panikoa. Pensa, zer getatzen den eriza barruan. Oso itxita, gaseatuta, tiroka, oiuka, eta guztia, no? Eta gu, jendea laguntzen, irte etxeko. Baina zer getatzen den, polizia zegoen kanpoan, eta jendean irte erizatik irte dagoan, orduan kolpek eta tiroka. Orduan, zer egin, han geratzea eta posible. Eta orduan, kanpoko jendeak laguntzen, hasi zen, jendeari, Eliza irte etxeko. Nerearen osaba Pedro izan zen, Elizan barruan, ke artean eta itolarrian zirenei lagundu nahi izan zietenetako bat. Eta tartean zegoen zure osaba. Hor zegoen nire osaba. Bera joan zelako, bere anaiak laguntzera. Hori da. Elizan zeuden bere anaiak laguntzera. Berez, bera ez zegoen Eliza barruan. Bera zegoen Eliza aurrean dagoen eraikin bateko bosgarren solairuko balkoian, bere bikotearekin, Inmarekin. Eta ikusi zuen poliziak nola itxi zuen Eliza, nola inguratu zuen Eliza, ikusi zuen nola jendea itotzen ari zan, eta esan zuen, jeitsi behar du laguntzera. Esan zion, Inma, sentitzen dut, manoa, nire anaiak bertan daude, nire anaiak lagundu behar dut. Eta jeitsi izan, beste asko bezala, kordai polizial hori apurtzeko asmoz, barruan zegoen jendea ez zitotzeko. Eta azkenean, bera erail zuten, baina bera erail zuten moduan, beste edo zein gertazekioken zergaitik, 3000 tiro baino gehiago jaurtu zituzten. Lehenengo epaiketa militarrak egon ziren, nun esaten zen langileak zirela terroristak, gero egon ziren beste epaiketa batzuk beti artxibatuak izaten zirela esaten zutelako edo ekrimena preskribatu zituztela edo amnistiatuak egon beharko liratekela, eta guk esaten duguna da, hemen gertatutakoa dela gizateriaren aurkako krimen bat. Eta gizateriaren aurkako krimena izanik, bai, legedi internazionalak dio, ezin dela preskribatu eta ezin dela amnistiatu. Orduan epaitua izan behar du. Nire aitona monak hil egin ziren, bai, bertxo ofiziala izanik berez haien semea terrorista zela. Eta oker espanago, justizia hitza sarraskiaren egunean bertan hemen Saramagan asko erabiltzen zen. Bai, asko erabiltzen zen eta justizia hitza idatzi zuten justo nire osaba erail zuten lekuan, odol putxu bat zegoen lurrean eta norbaitek odol horrekin atzamarrarekin idatzi zuen justizia hitza eta hori da guk eskatzen aldarrikatzen ari garena egon garena 41 urtez eta jarraituko dugu. Oso izan, zu nun zinen egun hartan? Bueno, festa ikusita etorri garen honea lagunak, Hondarribiko mailatara iseri, kubata batzuek hartuta, gero horra zizei mobida guzeia, guk esaten zegoen ze, kristoa dau, jendeak horreka, tiruak eta pelotak handik antese, ostia dau. Ekusi zuguna dena, nola zabala, hiltzuten hemen. Urbilak ginen, eta ni gintzen hemen zuatik, barretan almetrora, nik omen bar baiten iseria, zabala, oso ondo akordetan, almejak xaltxan jaten egin ginen. Pues nik kubata bat, lehenotik hartuta hiru olau, eh? Baina, bueno, nik uste dut azkene horre hartu ginen nuela. Eta hortik itxera igo ginen,
Eta itxean ginela, pues, balkoira eta balkoitik dena, claro. Den dena. Rafa, zer suposatzen du zuretzako leku honek? Gauz asko, ni hemen jaioa naiz, hemendik 50 metrora eta hau da netzako nire bizitza. Emozioz betetako lekua? Bai, bai, bai. Asko, asko. Burura etortzen da egun hartakoa eta, bueno, horrekin bizi behar da. 76koa dator burura. Zenbat urte zenituen zuk orduan, garai hartan, 1976an? Bai, 21 urte, 22 itera, azaroan iten ditu 22 urte. Hondarribiko alardearen eguna zen, irailak 8. Bai. Nola joan zen egunura? Iraila 8 guretzako da oso egun oso garrantzitsua eta oso polita, jai giruan. Baina zen egun oso tensio handikoa. Ja ziren goizitikan ja, ez dakit zenbat furgona, polizia, armada gena, han aeroportoko bidean. Egungo ziren egon duen jen lasai, kakotan artin. Gure jaiakin, manifestazio bat gertatu zen hemen, ben portuan, eta pasa ziren aruntz, manifestazioa, eta handik hasi ziren ja tiroska eta kepotoak polizia armada. Eta handik hasi ziren bestalitekan guarri zibila. Osa, zan zen enzarrona bat modura. Eta guk momentu horretak ginen hemen terraza batean zabai jaten eta igo ginen itxera, eta balkoia atara nintzen. Pues niko horko balkoia nintzen, hango hortan. Gura, iskin hartan. Hor, bakizu, nire txian. Zuk hemen, nikan. Eta handi dena. Zer gertatu zen ondoren? Pues esan zen entzarrona bat, zertik gan. Alde batetik gan, polizia armada eta bestetik gan, guardia zibilak. Nik balkoia nintzen eta nik usinu nola etortzen zen guardia zibila bat, mutila baten atzetik gan, beste bat etorri zen eta aulki batekin eman zion atzian, trikornio bote zen lurrera, eta momentu horretan utzi zion aurrekari segika eta beste eri hartu zion, eta justu hemen, tiro bat jo zion. Eta erori zen barruan. Eta nire nintzen balkoia nahiekin izan nuen, jo, hori hildutet, esan zen nahiak, ez, hori fogeoko da, hori fogeoko da. Lurra erori zen Josu, bueno, galdetu zen medikoa, benon bai bat zegoen hemen, eta bat etorri zen, eta esan zen, ez den nahi nahak hacer, ez du, ez da, ez da kabau ez da. Tiroak entzun zenituen? Bai. Eta baita, Guardia Zibilen komentarioak ere? Nik esango nuke gertatu zen momentu hori, osea, josionan aurkikin atzian gara zibilari, nik entzun nuen matalo, matalo. Eta hori gertatu zen. Gorputza tera zuten honea, mentxe bertan, tome zegoela bera etzanda, jendeekin eta jende hemen bueltaka, etorri ziren polizia armadak, egin zuten berriro karga. Eta hurrengo egunean, okerazpanago, leku honetan txe, omenaldia egin zitzaion Josuri? Hurrengo egunean jarri zuten gurutze bat, ikurriña bat, baitare, kapelu bat, agarratzen naiz, talore pila bat. Jendea aztortzen dela jendea zo kanpokoa, eta emengoak ere, eta ikurriña egin zuten lan musukatzen. Gero, bai, gero tozen berriro polizia armadak eta, bueno, beste berriro garbitu zuten portu dena, garbitu zuten eta altariari ostikoka eta, bueno, dena gintzuten, dena txikitu eta berriro joan ziren, klaro. Jarri zuten mural handi bat. Bai, erre zuten. Erre zuten. Eta bombare, bai, bai, zabe, eta lerra jo bat. Bai. Eta gero hortik aurrera ja, pues pareta horretan ni nahi nuen jarri bere argazki ja. Jakitxoko ze gertatu zen hemen eta ze mutikoa zen, gazte-gaztia gainera. Eta jarraituko du nik argazki hori jarritzen ere bai, urtero. Eta bizileak ematen badena luzerako, hemen egongo naiz, eskalia gotxitxu eta jarritzeko argazkia hori, mutil gazte horrena. Den dena ikusi zuenaren azalpena. Bai, bai, bai. Eskerrik asko, Rafa. Bueno, zuri, oso ondo sentitu naiz. Joder. Hondarribiatik urruti ez, Pasaia. Bertan, 1984ko martxoan, Espainiako segurtasun indarrek komando autonomo antikapitalistak deituriko talde armatuaren lau ekintzaile hil zituzten.
hildako bi azpeitiarrak ziren. Gertakizun haiei buruz berriki estreinatu den eta jarraian ikusiko dugun dokumentalaren bi zuzendariak bezala, Juri Agirre eta Xavier Otamendi gazteak. Juri, Xavier, nondik sortu zen dokumental hau egiteko beharra, dokumental hau egiteko ideia? Iruditzen zitzaigu kasu gogor bat zela eta era berean fikziozko pelikultan ikusten dituen kasu asko, baino are eta are sinestezinagoa zela kasua. Zenideekin harremanetan jarri ginen, beraiek ere buruan bazutuela adierazi ziguten, eta no, pixkanaka proiektua zehaztearekin ginen. Eta familiekin kontaktuak zailak izan dira? Emozionalki? Egia da, horrelako gai baten inguruko dokumentala egitearekoan oso komplejoa dela, sentimendu pertsonalekin eta barne traumekin ari zarela dokumental bat eta ikusentzunezko proiektua egiten. Eta horrean, agian hasieran ez ginen uhartzen zelako komplejua eta zaila den horrelako proiektua aurrera eramatea. Eta beste aldearekin, poliziarekin, egonda hartu emanik? Zaiakera egonda, zaiatu gara bai gara hartan Espainiako gobernuko buruak zirenekin, alderdi sozialistako buruak zirenekin. Harremanak egiten, baina ez dugu lortu. Ez dugu lortu harremanetan jartzerik, ez dugu lortu berain erantzunik. Era beran zaiatu gara, nolabait, kasuarekin lotura edukita, ahalik eta eremu ideologiko zabalena hartzen. Eta adibidez, El Paiseko kazetaria zen Fernando Orkanbidez bai elkarrizatu dugu, eta honen erantzuna guztiz harria zen. Honek esaten zuen eizaldi baten modukoa izan zela, eta aurrez prestatutako hilketa batzuk zirela azpimarratzen zuen Fernando Orkanbidezek. Egin duzuen ikerketa lanaren ostean, elkarrizketa guztien ostean, kontatuko diguzu ez gertatu zen hemen 1984ean? Egun batzu lehenago Rosa Jimeno ilegalki atxilotu zuen poliziak, tortura latzak egin zizkioten luze, eta bueno, behartu zuten iparraldeko komando autonomo antikapitalistetako kideekin hitzordu bat jartzera martxoaren 22ko gauean hemen bertan Pasaian. Gauean bertan Rosa soka batetik lotuta zuten, eta bueno, polizia behartu zion seinalea egitea. Seinalea egitean bark zodiak azitozten komando autonomoetako bozkiek gerturatu ziren eta sekulako tiro zaparra hasi zen. Lehenengo tiroketa horretan zodiak zihoazten bozkietatik bi hil ziren eta ondoren beste hirurak atxilotu zituzten eta horietako bi, Txapaz eta Kurro, oso gertutik fusilatu zituzten. Aipagarria da adibidez, Paco Etxeberria mediku forentziak 113 balazulo zenbatu zituela lau hildako gorputzetan. Rosa Jimeno aipatu duzue, amu bezala erabili zuten Rosa Jimeno, gogorra izan behar du, berak pasatako ere, ez? Esango nuke, Juri komentatu du, elkarrizketa batzun ondoren bidutza oskurtuta itzuli ginena, baina bat aukeratu beharko da gogorrena Rosarena izan zela esango nuke. Ikusten zaio horrekin bizi behar duela, bai hitz egiten hasten den bakoitzean gaiaren inguruan, bai hautsi egiten da eta oso gogorra egiten zaio. Beti gogatuko naizena eta ez detena superatuko. Superatu esan nahi dira, ba, ez tekit... Zemezu nahi izan duzu ezabaldu? Bueno, gaur egun oraindik ere ofizialki enfrentamentu bat izan zen hemen gertatu zena. Tiroteo bat, lau boski daude gazi zutena. Erakutsi nahi izan dugu frogak mahai gainen jarreta, etzela ala izan. Historiaren berri izan zenutenean, ez izuen atentzioa deitu data, 1984 horrek, demokrazia garaian eta hala ere, honelako gauzak gertatzea. Bai, egia esan bai, eta zenide batek ere aipatu izan dugu. Nola estatu errepresioaren ondoriozko biktimak diktadura garaikoak errekonozitu da duen, eta demokrazia garaikoak ez. Eta berak amorrazio puntu batekin izaten zuen, demokrazio batean hori egitea are larriago dela. Diktadura batean nola bait, normalago dela diktadura batean estatu errepresio batean eta horrek biktimak ere eragitea. Baina demokrazio batean inondik inora ere horrelako ezin dura gertatu eta gertatzekotan, are eta gehiago ikertu beharko litzatekeela eta are eta normalagoa izan beharko lukeela, bai justizia, erreparazioa eta memoria egotea.
Segidan, iragarri bezala, ikusgai izango dugu Juri Agirre eta Xabier Otamendi Azpeitiarrek zuzenduriko Pasaiako Badia dokumentala.